Guretzako ore bat izen da jardunaldi hauek Azpeitin antolatzie. Izan jardunalditako bai helburuekin eta bai kezkakin batite deu. Izentzien Azpeitin holtzai gabeko garaiek, baina momentu honetan ikuste deu oso aberatza daola Azpeitin daon kultur eskaintza. Eta horreatiken kultur mailek indako hausnarketa batetik abilauta sormena erdigunin jarrita egia gure lanin, Azpeitin. Horren erakusle da sormen dinamoa sormen gunie, eta baita urtero emateitun sorkuntza bekak, eta ondo eskontzean jardunaldi bat izen da, eta hildo hortan lanin segitzeko prest gaude. Abiatu ginen kulturgintzan eta hezkuntzan aritzen garen eragile desberdinak kezka konpartitzen genuelako zehazki kultur transmisioa momentu honetan bizi duen egoeraz, eta pentsatu genuen jardunaldi ziklo bezala planteatzea kultur transmisioak ertz asko dituelako, guztiak batera jorratzea eta guztietan sakontzea saio bakarrean ezinezkoa zen, beraz gaurkoa abiapuntu bezala hartu genuen kultur transmisioa hezkuntza arautuan, baina hasierako nahia da honi jarraipena ematea, eta gaur egunak eman duenarekin eta izan duen harrerarekin zalantzarik ez dago honi segida ematen saiatuko garela, eta ahalik eta azkarren berriz ere kezka bera konpartitzen dugunok beste ertz batetik begiratuko diogula gai honi beroni, berriz ere beste ondorio batzuetara iristeko eta etorkizunera begira ekarpenak eta proposamenak zehazteko. Gaurko egunean, gaurko jardunaldietan izan ditugu lehenbizi pare bat eskuartze, kontatu digutenak nolabait ze panorama edo zein dan hezkuntza arautuan euskal kultur transmisioaren lekua, eta hortik abiatuta kontatu dugu ere jardunaldi hauen izateko arrazoia zein izan denez, lehenbiziko urrats bezala planteatzen dugula, kolektiboki pentsatzeko eta kolektiboki behar horiei erantzuteko moduak aurkituko ditugula denon artean, eta bereziki azpimarratuko nuke esperientzia positiboen dinamika onak zeintzuk izan diren kontatu dizkigutela hizlariek, Euskal Herri mailako adituak eta arituak izan ditugula, disiplina ezberdinetan aritzen direnak, eta bereziki azpimarratuko nuke hezkuntza arautuak dituen ahulgune horiek elikatu dituzten pertsonak izan ditugula hemen, eta bildu garela kezka hori konpartitzen dugun jende asko, eta hori pozgarria dela, plaza berri bat sortzen ari dela ematen duelako, eta aliantzak sortzeko aukerak ere ematen duelako. Eta nik esango nuke esperientzia positibo horiek ezagutzera emateak ere nolabait ematen digula aukera, gero guk gure eguneroko horietan aplikatzeko metodologia, ezagutza eta kontatu dizkiguten guzti horiek. Gaurko jardunaldiek izenburu zuten sormenean hezi, kulturan bizi, eta hain zuzen ere azpimarratu dugu guztiok gure hitzartzeetan eta ez jendearen jendeak ere hitza hartu duenean zein garrantzitsua den sormena bai gure identitatea eta nortasuna eraikitzeko, baita gure nortasuna birpentsatzeko ere, eta baita gure munduaren aukera posibleak eta pentsatzeko, alegia sormenaren bitartez irudikatu ditzakegu beste mundu posible batzuk, irudikatzen ditzakegu beste gizarte eredu batzuk, irudikatzen ditzakegu gure nortasuna birformulatzeko moduak, eta beraz sormena bada bizirauteko tresna oso garrantzitsu bat, eta naiz eta kurrikulumean nortasunaren eraikuntza aztertzen denean, sormenean indarra handia jartzen den,
eta naiz eta leku askotan sormenaren ideia hori aizatzen den, gero errealidadera jotzen dugunean eskoletara, eskola sistemara, eskolak jartzen dituen neurgailuetara sormenak galdu du lekua eta gainera sormenerako tresna eta baliabide oso gutxi ematen zaizkie irakasleei, ez. Eta orduan batzan gaurko asmoa ere bazan, guztion artean baliabide horiek eraiki gabe daudenez eta baliabide horiek eraiki gabe daudenez behar ditugunak eraikitzea eta gero esperientzia on horiek, Amaiak aipatu dituen esperientzia on horien berri eman, eraikita daudenak gehiago zabaltzea aldera, ez? Ta batez ere guk ikusten dugu gaur dela abiapuntu bat, jardunaldi hauek badira abiapuntu bat, elkarrekin eraikitzeko sare berri bat sormena hezkuntza arautuan txertatzeko eta beraz gure bizitzan kulturak izan dezan zentralidade handiago bat.